Kaixo lagunak, lehen da bizi dugun egoera larri hau dela eta animo asko bidali nahi dizuegu guztioi eta eutsi goiari. Bestetik, ekizue orain urriarekin batera, jai herrikoien denboraldia nolabait bukatzen dela eta egiten dugun balantzea oso negatiboa izan da, ezta? Ikusten dugun bezala, jai herrikoietan, elkarte eta mugimendu sozialek finantzak eta tresna bat dute hor, egunerokotasunean, euren auzoan eta euren herrietan proiektu sozialak aurrera atera ahal izateko eta izan dugun pandemia dela eta galera izugarriak izango dituzte elkarte guzti hauek. Beraz, bogatik ere, ekarpen bat egin nahi izan dugu mugimendu hauetan ibiltzen den elkarte guzti horreri, ez? Nolabait boga ere hortik jaio da eta laguntza asko izan dugu elkarte hauetatik eta nolabait bueltatu nahi dizuegu laguntza hori. Kanpaina bat abiatuko dugu, gure online dendarekin lotuta egongo dena eta hain zuzen ere hortik bideratuko diren salmenten 10% nahi dugu doaitza bidez, diru ekarpen bidez elkarte hauei helarazi. Horretarako eta parte hartzeko modu errez batean egin dezakezue. Lehendabizi, jai batzordeko kide zareten heinean edo konpartza bateko kide zareten heinean kupoia aktibatu beharko duzue. Zuen elkarteko izenarekin kupoia. Horretarako eskaria egiten diguzue guri formulario simple baten bitartez eta guk kupoi hori aktibatuko dugu eta hauetan bidaliko dizuegu izena eta testu bat. Testu horrekin edo mezu horrekin zuen lagun eta kideen artean zabaldu dezakezue eta horrela pixka bat epe azaroaren batetik 20ra egiten diren online erosketen 10% diru ekarpen bidez elkarteei bideratuko zaie. Gainera, erosleentzat ere abantaila bat izango da, egiten duten erosketa horretan 10% deskontua izango dutelako. Orduan, animatu nahi dizuegu guztioi, kanpaina honetan parte hartzera, oso garrantzitsua delako, elkarte hauek beraien egunerokotasunean, dirua izatea, proiektuak aurrera atera izateko. Bide batez, Boga Garagardo Kooperatibari ere lagungarri egingo zaio, urte zail honetan aurrera atera izateko. Animo guztioi eta eutsi goiari.